Bilboko talde antimilitarista Kemokek ekintza ez violento bat burutu zuen atzo arratsaldean, Bruselan ospatzen den NATOren goibilera salatzeko. Europa osoko aktivista, Kanarietako alternatiba antimilitaristakoak barne, salaketa eta blokeo ekintzak garatzen ari dira Bruselasen. Bilboko Kemok, Maria Dolores de Cospedal defentsa ministroak zuzentzen zuen NATOren konboi bat blokeatu du. Konboi honen ibilbidea laburra, itsas komandantziaren instalazioetatik ondoko Zabor edukiontzora eraman dute. Ekintza honekin Kemokek goibilera honen oinarrizko elementu simbolizatu nahi izan du. NATOko herrialdeen gastu militarraren gehitzea. Barne produktu gordinaren 2% iritzi arte. Hau da, diru publikoa zaborretara botatzea. Hala ere, diru hori zaborrean hobeto legoke gerra, suntzipena eta armamentu norgehiagoka bermatzea baita bere zedea. Eta honi lotuta, heriotza, miseria, errefusiatuak eta bidegabekeria. Salatzen duguna da, gaur eta bihar burutzen den NATOren goi bilera nagusia, ezta? Orduan antolatu da Europan zehar, ekintza ezberdinte diferenteak, Bilbon egin dugu hauze, antzerki ekintza bat, orduan salatzeko zelan OTANek aurten, gaur eta bihar, saiatuko direla babesten pibaren 2% arte igoera diruzantza. Orduan uste dugu geure aldetik bentsa, parlamentarista moduan, salatu behar dugula olako dirutza joatea gerrara, miseriara. Pentsatu gaur egun horren ondorea bebai, errefusiatuak miseria eta barrezta. Orduan horrexaitik, naiz eta gaur eta bihar Bruselasen egotea blokeoak tabar, gu geure blokeo txikina egin dugu, mentxo bertan Bilbon, geure konboi hor Cospedal hor tankean da konboian egondan momentuan blokeatu dugu, hemen, itsas komandantzia aurrean, da horrexaitik egin dugu honako ekintza simbolikoa.